Gaurkoan Santiagotarrakera hurbildu gara eta hemen gaude. Santiagotarrakeko hangarrean piraguismoaz hitz egitera eta piraguismoaz hitz egiteko Aitor Zabala dugu gurean, Santiagotarrakeko piraguismoko entrenatzailea. Hain zuzen ere, atzoko egunean Pontevedratik bueltatu zineten, Espainiako txapelketa jokatu zenutelako, bosgarrenak talde bezala eta emaitza ikusgarriak. Bai, benetan oso pozik gaude, esan duzun moduan, eta garrantzitsuena izan zen 3 pertsona sailkatu ditugula Europako txapelketarako, eta hiru juvenia joango dira lehenengo aldiz txapelketa internazional batera, eta guretzako hori da garrantzitsuena, beraien ikustea beraien lanan emaitza batzuk, eta hori da garrantzitsuena guretzako. K-batean, Eider Ramundarain eta gero K-bian bikote bat, mutikoen bikote bat, ez? Nolako izan zen bi hoien txapelketa? Eiderren aldetik txapelketa oso nahi intzun, hasieratik eskapo dintzuten 2 pertsonak eta bi sailkatzen zian Europako txapelketarako, eta orduan hasieratik garrantzitsuena zen hor mantentzea taldean, eta oso ondo intzun bere lana, eta azkenean bigarren alditu zen, eta oso pozik. Eta gero mutien aldetik kriston kompetentzia zegoen, eta hasieratik ez zuten irtera ondo egin, atzean gelditu zian, eta beldurrekin ginen, ez zukaten zirudienez lehenengo taldea hartzeko ez ziela gai, eta azkenean hartu zuten taldea, kriston remonta egin zuten, eta eskapu egin zuten beste Zamorako batzukin, eta azkenean biak egin zuten karrera osoa bateak besteei laguntzen, eta oso ondo. Bigarren gelditu zian baita ere, eta oso pozik. Gutxigatik, 2 segundogatik okerrez banaiz? Bai, hori da. Justo esprintean izan zen helmuga, eta 2 segundogatik, esan duzun bezala, bai. Eta gero, kategoria mistoan, K2 kategoria mistoan ere, urrezko domina bat eskuratu zenuten, egia da hori selektiborako, ez zuela kontatzen, ez dagoela Europako txapelketarako kontatzen, baina, emaitza ona da, eta gainera lehenengo urtea ospatzen egiten zela karrera hori. Hori da, aurten ikusi genuen, inskripzioak egiterakoan ikusi genuen, zegoela kategoria mistoa, hasiera baten ez genekiun, eta hori begiratuta, esan genuen, montatuko dugu K2 bat, pixkat probatzeko ea nola doan, eta oso karrera ona egin zuten, oso txukuna, hasieratik eskapo egin zuten bakarrik, eta egin zuten karrera osoa bakarrik, elkarrekin, eta gainera berain artean ere oso giro ona dute, eta oso pozik bilak egia esan, eta gu baita ere. Guzti hau maratoi modalitatean, kontatu zer den maratoi modalitatea, ze badakigu dagoela pistako modalitatea edo esprinta, eta gero maratoi modalitatea, zer desberdintasun daude bien artean? Pistako modalidade gutxero bera, badira 3 frogaz berdin, diala 200 metroak, 500 metroak eta 1000 metroak, eta egin daitezke bai K batean edo C batean, bikoan edo laukoan, eta gero maratoian bakarrik daude batekoak eta bikoak, esan nahi pertsona batekoak edo 2 pertsonakoak, eta dira karrera askoz ere luzeagoak. Kategoria batzutan dute 4 buelta, 5 buelta, 6 buelta, buelta bakoitzak normalean 4 kilometro ingurukoak dira, eta buelta bakoitzak imarute porteo bat. Porteo bat da piragua batik jeistea, eta 200 metro gutxi gara piragua eskutan hartuta garraiatzea batetik bestera, eta berriz ere uretara bueltatu eta jarraitu. Normalean, adibidez, juvenilen mailan, neskeek uste utzi dela 19 kilometro, eta mutilak ia 23. Eta, hemen Santiagotarraken 2 modalitateak uztartzen dituzue, zu 2 modalitateetako entrenatzailea zara, eta, denboraldi honetan, ja 5 pertsona selkatu dira Europako txapelketetarako, 23 urte zazpiko, eta, gero, juvenil mailatako Europako txapelketetarako. Zein da osagaia? Lana eta lana beti esaten dugun moduan. Nire kidea Erik beste entrenatzailea urte pilo bat dara hemen piko pala esaten dugun moduan taldearekin lanean, eta kadetetatik, infantietatik hasten gara lanean, pixkat disiplina erakusten gaztei, eta lehatzeko gogo hori pixkat uztartzen beraien artean, eta azkenean hori da, ez dago beste osagai magikorik ez ezer, gauza da lana egitea eta ondo jutea. Eta azkeneko urteetako lana oso ona izan da, eta hori da beste gabe. Hori epatu behar nizun, kanpotik ematen duen irudikapena dela, arrobia ondo lantzen ari dela eta pixkanaka, mailaz gora egiten dutenean, hortxe daudela beti, bat, 2 edo 3 sailkatu, Europan zehar lehiatuko direnak, eta kasi ohitzen ari gara, ez dakitea gaizki ohitzen ari garen. Batzutan komentatzen dugu, ez? Azkeneko urteetan ohitu gerala horretara, eta igual urteren batean ez badugu inor sailkatua, pentsatuko dugu dela, igual ez dakit, ez dela espero genuena edo. Baina, egia esan duzun moduan, aerobiko talde bat gera,
familia baten antzera egiten dugu lan, eta beste talde batzuekin konparatuta, askok aritzen dira fitxajeak egiten edo, bueno, beste talde batzuk ekonomikoki igual hobeto badigu baino, eta gu beti izan duguna da kriston kantera, eta azkeneko urteetan hori da ikusten ari dena, antzematen ari dena. Nola, hori infantilak dianak, gero urte batzu berandago, juveniak izaterakoan, badute Europa edo munduan zehar bideratzeko aukera, eta batzuk edo besteak azkenean beti aritzen dira. Eta zu entrenatzaile modura, Erik Arozenarekin batera esan duzu entrenatzen duzuela Santiagotarrak. Nola egiten duzute planifikazioa, pixkanaka, arrobi hori lantzen joateko? Esan bezala, arrobia lehenagotik hasten da, bai alebinetan eta bai infantietan ditugun entrenatzaileak beti aritzen dira gazteekin, lehiatze kontu hori pixkat uztartzen, baina baita ere ondo pasatzeko gai hori ere oso garrantzitsua da. Eta orduan, kadetetara pasatzen dira, gure taldera etortzen dira, Erik eta biok eramaten dugun taldea dira kadeteak, juvenilak eta seniorrak, eta hori esan dugun moduan. Guk ordu asko ematen ditugu hemen, beti gaude laguntzeko prest, beraiekin, gustatzen zaigu asko hau, eta horregatik gaude hemen, ez dago besterik. Emakumezkoen kirolan eta emakumezkoen kirolariak ere pixkanaka gehiago ugaritzen, eta ia gizonezkoek baino emaitza hobeagoak lortzen Santiagotarrakentzat. Betianik esan izan dugu, gure kluba beti kalau mailan, kabi mailan nesketan izan dugu beti finaletan hainbat pertsona, eta hemendik kanpo beti esaten digut ere, las chicas de Santiagotarrak, Santiagotarrak taldeko neskak, beti izan ohi dira lehenengo postoetan Espainia mailan, eta hemen aritzen gara, beste talde batzutan separatu dituzte mutilak eta neskak bi talde ezberdinetan, baina hemen denak aritzen gara elkarrekin eta denek entrenatzen dugu. Eta batzutan izaten dira neskak hoberena, beste batzutan izaten dira mutila, baina guretzako berdina dena. Orain, momentu honetan hain justu, zentratu zarete maratoi modalitate horretan. Pistako modalitatean badituzue palista batzuk, Sevillan daudenak prestatzen. Santiagotarrakentzat, 3 palista Sevillan errendimendu handiko edo altuko zentro batean aritzea zer da? Kristona, azkeneko lehen osan duzun bezala. Hoitzen ari gara exitoa izatera edo, baina duela 10 urte gutxi gara bera, ez genuke pentsatuko pertsona bat edo bi edo areago 3 izango genituzkela halako zentro batean. Gaur egun, esan duzun moduan, maratoian ari gara aste honetan, baina 2 aste barru badugu pistako taldearekin beste txapelketa bat, beste selektibo bat, eta zorte pixkatekin beste pertsona bat, 2, 3, 4, izango dira ere munduko edo Europarako txapelketetarako sailkatuak, eta pixka guretzako oso garrantzitsua da bietan aritzea, ze badira pertsona batzuk azkarrago dirana, beste batzuk erresistentzia mailan hobeto aritzen direnak, eta egiten dugun lana da, normalean martxoa arte prestatzen dugu denek 5.000 metroko txapelketa bat, eta hortik aurrera separatzen dugu nolabait, taldea bitan, bakoitzaren espezialidadearen arabera, eta biak lantzen ditugu hemen. Batzuk biek egiten dute, beste batzuk bat soilik, baina Eta, aipatu duzu datozen asteetan, selektiboa bat dagoela, zehazki ze erronkak dituzue datozen egunetan edo asteetan hilabetetan? 2 aste barru badugu esan dizugun bezala Pontevedran berriz ere Espainiako beste kopa bat, 500 eta 200 metrokoa izango da hau. Eta neskekin aritzen gara batez ere juvenil mailan, ari gara prestatzen selektibo hau, Eider maratoian klasifikatu dana haietako bat da ere, beste Uxue, Maialen eta Irenerekin batera, eta batez ere lau horiekin joango gara selektibo horretara, ea emaitzea onik lortzeri dugun, eta lehenengo egin behar duguna, beti izaten duguna. Txapelketa egin, emaitzak ikusi eta gero ikusi behar da ze nola egin daiteken K2 batean, K4, K1 sartzeko, eta batez ere txapelketa egin, ondo egin eta gero gerokoa. Europako txapelketa hauek aipatu ditugunak elkarrizketan zehar udaran izango dira, uztaialdean? Bai, maratoikoa uztailan izango da, pistakoa badugu bai Europako eta bai mundiala, bietarako sailkatzen da esan dizuan kopa honetan, eta maratoikoa dugu uztailan Europakoa, eta gero uztailan klasifikatuko da Espainiako, klasifikatu daiteke Espainiako 2 K2 horietako eta 2 K1 horietako bat munduko txapelketarako eta beste bat egongo da abuztuan zehar beste selektibo bat, guteko beste pertsona bat edo 2,
munduko txapelketako. Beraz, izango dugu beste hainbat aukera pertsona gehiago klasifikatzeko eta... Bueno, pendiente gongo gara hitzordu horietara, eskerrik asko gu jasotzeagatik eta animo, etorkizunean dituzuen erronketaz eta segi lanean orain bihartu zuen bezala, bikain ari zaretelako. Vale, eta mi esker, eta esan dizuen bezala, eskertzekoa da ematen duzuen zabalkuntza gure kirolari buruz, eta bueno, gu beti presuek hartzeko hemen, eta oso pozik. Mila esker zuri.